2024ko irailetik Eguaztenetan mugimendu berezia egoten da Bergarako Oxirondo azokan izan be, Eguaztenak Oxirondon dinamika egiten daue, bertako baserritarren produktuak eta sukaldaritza saioak egiten dituzte zuzenean, baina hilean behin baita bestelako ekintzak be, eta hain zuzen be, hoxe da atzen egiten da bitzaina. Ardo eta gazta dastaketa. Jon Ruiz de Egino, kaixo. Zaldeon. No zeu zara elikeaneko baskidia, baserritarra baita, baserri ekoizlia baita. Oindala, hoxe ez, 2024ko iraila martxan jarri zebenean elikaenea. Hasieratik ikusi zebein, zeu zerrein biharra huela berau dinamizatzeko edo bertan mugimendua sortzeko? Bai, nik hasiera batetik argi ikusi ginoan, Eguaztenetako azoka oindala 10 bat urte nik uste dut berreskuratzeko saiakera bat intzala. Berreskuratze hortan elikaenea zabaldu horretik Eguaztenetako azoka itxesan, baina elikaenea etorritxa hona eta horrekin behen egin joan pixka jende berriz erakarri Eguaztenetara, ziginan Eguaztenako Xirondon dinamika, asteazkenero, sukaldaritza zuzenean, eta esan bezala ian behin ekintza berezi bat. Baserritarren osoka, zuzeu bertan zauz, postuak inez. Justo gaina bertan hau bai, Tokau bilexatzu gainera. Esan dugu, baina hilabetian behin ekintza bereziak egiten dozue, oingontan, ardo eta gazta dastaketa zeren arabera erabakitzen dozue. Saiatzen inguruko ekoizliak egartzen, askotan igual elikanean bertan saltzen dien produktuak. Igual barazki ekoizliok egoten zapatutan, egoten Eguaztenetan, baina beste ekoizliak izan gaur gazta hartzaia lur edo izan Kandido Beza upategia, bi produktu bai Bergarako azokan eskuratu aldienak, eta saiatzen ekoizle horiek ekartzen eta ezagutarazten, aurpegitza ipintzen eta pixkat euren lana jendartean ezagutarazten. Hori da ez, igual elikaeneako ohiko erosliak dianek, erosten da baino horri aurpegitza jartzen nola baita ez da. Hori da izatea pixkat helburua, bai. Hemen gaur dastagai egon dian gaztak ez dira oso urrutilik garritxakuak, atxabaltatik baizik, atxabaltateko mitarte garai baserritik lurre pagoa, kaixo? Bai, atzalde honero gabon, ja. Hori da, iluntzen dugu da, Lur, gaur hemen gazta dastaketa. Ze gazta ekarri dozu, ze motatakoak, ze egin dozu ezeuek? Nik mota bakarra egiten dut, dala ardixan esniakin, esne gordinakin indiako gaztaia, gatzarixa etxeko arkumitatik atatako erabiltzen dugu, eta gero gazta ondua da. Prentzatik eta ondua. Eta ez dut ditzen, nosbaitzen beste hori, baina hori da gure Euskal Herriko gaztaia eta bat ez be gure zonako gaztaia eta horixe. Horretxekin egin duzu. Ez da egiten da, zela egiten dan urtetik urtera, gazta zaporia berdina mantentzeko, mantendu alba da hori, Saiatzen gare, baina normalien urtetik urtera gaztaia desberdinak urteten dira. Eta urte igualian be, hasierakoak eta bukarakoak... Tokau lehiki desberdinak. Ez di igualak izaten, azkenean erabiltzen da lehenengo animalizan manejoak, urtarua, hau barri zen hasierakoa bai, ero bukaeran indiakoak, temperatura badanak, janarixak, urteten danak, dana dauko eragina, eta gero denboria bai, orduan gaztak urtetik urtera saiatzen gari igual itxoitxugu, baina desberdin urteten di. Gaztaia gainera badako norberari gazta mota bat bakoitzak guztain txakola. Ez da oso personala da, ez da? Ardabakin baita, baina gaztaiakin be bai. Bai, batzi suabetxua da, ez datzi fuertia da, gero gaztak klase piloa dauz, baina normalian izten da suabia edo fuertian egoten da hori, eta hori guztuen araberakoa da. Eta nire gaztaia bentzen, hasieran gaztai danak dire berez, bizi dauen produktua da. Eta hasieran daukon zaporia, texturia, usainak, ez di igualak, gaur pro dauen gaztaia, 10 hilabeteko gaztai bada, eta oso desberdina. Hasierako bat da, sobetxua, manteko zua, eta bukaera, denporia doian egin, doia zaporiak fuertetzen. Geixau asaleratzen die, orduen, eta texturia zikatzen intensidadea igual geixau, ezta? Hori da, orduen, hor dago ez, suade eta fuerten arteko hori. Eta
gure dauen aso, hasieran Hori, hartu dexela hasierakoak eta... Bai. Ez dakit, zapori hartzeko orduan, dastaketa bat egiteko orduan, ez? Zeri erreparo gixako, dasta bat jakiteko ona dan, ez, ze... Jo, ez dakit, nire gaztai txarrik ez dauela, nire diferentia. Esku bakoitzak eta leku bakoitzekoak bere esogarrixak emuten dau, eta gaztaia diferentia die. Batzuk izan die berez, beixanaro, hauntanaro, suabiagoa, ardizena beti da fuertetxu hau bero geraketan dan hori, animalizape desberdina dielako eta gero itxeko era dana. Zuk esan duzunez gauza bizixen inguruan gabitzelako, bai animalixak, bai gaztaia bera. Ardauakin laguntzekotan gazte bat, zer ardaukin? Nik guria esango nuke beltzakin, baina hori bai guztuen erabera, bakotxa gure hauena, sagardagoen edabena sagardagoa eta ardagoa beltzaro txurixa, nik beti esango nuke beltzakin, Bai, hori bezan duguna, norbera guztuen erabera. Hori gainera ez naz oso ardauzale, orduen ez dakit. Asko sagardagoakin bai. Euskal Herrixan ardago esaten dugunean, Arabar Errioxa etortitxako geixen hori burura, eta hango zukuak egon dia gaur hemen Dastagai Kandido Besa. Upategiko zukuak bertako enologo egon da, azalpenak eta ematen, alboan dakoten Esti Besa, kaixo Esti? Kaixo. Esan dugu Arabar Errioxatik etorri zarela, baina debagoienakin badakotzu harreman estua, ezta? Kristona. Aitaki, familia etorri ginen, nik 11 urte neukala, eta orduan nire gaztaroa atxabaletan emundo, eta euskera ikasi nauen atxabaltan, laguna, gero nobixua be atxabaltan topau nauen, Erdi debagoien darra zen gau. Bai, eta gero ona etortzen naz bi astero ardagoa ekarten, Kandido Besa upategiko ardagoa, zuen familian aspaldi hasi zinen ikain, baina saltzen, oindala 50 bat urte, okerrezpan hau? Bai, lehen ez geu bakarrik, Arabako Errioxan ardauak saltzen ziren danak granelian. Eta 70. hamarkadan, egon zan hor, batzuk gure aita tartien, hasi zirela beren ardauak saltzen, marka registratu eta hola. Orduan, esan laike, 70 pikutik gaur arte. Pasabitzaia saltzen. Eta gaur hemen, hainbat ardau mota ekarri dituzu, dastaketa iteko, zertzuk ekarri dituzu, zer da zeuek ekoizten duzuen, zer ardau mota? Zuelako ardau zurixa, bestelakoa? Aiteak itxen eguen ardau baltza eta bi ardo. Berak esate eguen el normal y el especial. Eta gu hasierat, nik bueltau nintzen 81an, eta nire bikotiakin, eta, aitakin hasi ginen, lanien, eta esan, gauza desberdinak, ekologikoan hasi ginen, 2000 urtean, gutxi gora bera, eta ardau txurixa, atara gauen. Eta gero kupelekoa, eta gero ari gara, produzio txikiak, baina gauza berezixak eta eitzen, ez? Ez dakit, orain gure semia dago gurekin bebai, orduan garrantzitsua da, hori, ez? Aitonaren 100 pikoko urteko maazti batetik ardau berezi bat. Beste barietate batetik atera dugu txuri berezi bat. Eta gaur ekarri ditut bi txuri, bata urtekoa, biura garitatekoa, eta beste bat kupelan hartzitutakoa malbasia barietatea. Eta gero urteko ardaua, bihotzekoa, oinekin zapaltzen duguna, hortik ateratzen. Betiko moduan egin dane hori? Hori da. Eta gero kutxuna da ardo hori, baina gero kupelan ondutakoa. Horiek dira probatu dituguna. Probatu dituzu eta irakutsi duzu zela probatu behar da baita ardaua gutxi gora bera. Ze hor badauz, ez? Ez dakit teorixa batzuk edo danak buruan dakun imagen batzuk. Ardauari buelta emon, sudurra sartu. Horreik hola inbiar dia, benetan ardaua dastatzeko hori inbiar da. Gauza bada ardaua edan, eta beste gauza hor da ardaua dastatu. Dastamena da, hori gure zentzumenakin, ardauan ezaugarrixak, kapaz izatea ardauan ezaugarrixak adierazteko, ez? Orduan, hortako bieda parafernalia bat, ez? Protokolo bat edo historia bat,
ba hori ikusmena, usainmena, daztamena. Zaporeak askatu eta olako gauzak, Hori da. ezta? Baina bestela, hori, poteguan soia zela, pues, Ondo sartzen dela kontutan hartu, Hori eta- da, guzta bitxe jate, hotxa guzti. Egisa da baina, badauela jentia, bueno, asko ulertzen dauenana iken dauela. Benetan nola da, edo... Bueno, Edo. Bai, bai, oin uste dut modan dagoela, bai, eta dastaketak itxendie, holan ikastaroak, eta, bueno, jendia, bai, bueno, gero joaten da, eta, baina, bueno, ondo da, ez dakit, ez pasara oso pedantia, ez? Oso arrua, ez? Dastatzeko orduan, ezta, Esti? Zer da kontutan hartu biduna? Zerri erreperre bixau, ardo bat dastatzeko orduan? Ona, txarra, gustokoa, ez? Ez, apur bat dana, ez? Baina aroma da super garrantzitsua. Osa, zuk usaintzen bozu eta hola nintzen bozu, ez ulertzen da? Osa, hori da lehenengoko, bueno, ikusmena bai, ez? Ikusi diozu, garbi dauela, hau eta beste, baina nik uste dut aroma dela oso garrantzitsua. Eta gero, baia hauan, ez? Eta ondo sartze jatzun edo ez, baina niretzat aromak die Garrantzitsuak. Bai. Eta gaur gainera hemen, beste zapore batekin nahaztuta, gaztakin nahaztuta. Ez dakit, zer gaztari ze ardo dago kixon, badauen horra araurik, edo... Egisa esaten da, gaztakin edaten bozu arda bat danak direla onak. Osea, gaztak engaina huitzen da. Bai, Teorian, dastatzen danean dastatu, ez? Esan gure dut dastatu edan, Ez da janbier ez ebez, eta gutxiago gazta. Bai, ze bestela engainatzia moduan da, ez da? Hori da. Baina, bueno, gaur egin duguna beste gauza bat zen, apur bat ardaboak erakutsi, apur bat, ez dakite, sola, informalian, eta niretako oso ondo onda, pues hori, ez? Venga, pues ardaboak gazta probau eta oso gazta ona, por cierto. Eta iazko ardaua adibidez, noiz iazko mahatza, noiz dastatuko dugu. Ez Ba, dakit oso ona ja. izan zen iazkoa, ez da? Guretzat ez, eta orokorrean ez mildiu gorrina ontioa izan zen, oso udaberri txarra, bueno, oso euritsua, euri gogorrak, osea, eta gero beroa ondixa. Orduan ontioak atera ziren eta ez zan modurik izan Usta haundi bat atarateko, ez da? Bai, nahiko usta murritza izan du. Baina guzta murritz hori, eda horrek urtetakoak probagura dauenak zeuenak handido bezau bategikoak, Bai. zerrein behar dau, nora jo behar dau. Ba. Ona, ez, adibidez? Bai, ona, arrasaten bere inda janen dau, tabernetan, taberna batzutan, atxabaletan bebai, kiloka, bueno, dendak ari naiz esaten, baina taberna batzutan bebai. Edo bestela upategira. Upategira bertara, ez da? Bai, Eskuernagan. Bai. Eskuernagan. Eta antxartuko dituzuzok. Hori da. Ba, Esti beza, eskerrik asko benetan geurekin egotearren. Bale, zuei.